Kolore guztiak arrazakeriaren kontra, arrazakeriak berak aurpegi asko dituelako egunaren bezperan arrazakeria gaitzat hartu, hitz egin eta hausnartu egingo dugu. Papa Sarr senegaldarra da jaiotzez, baina 11 urterekin etorri zen Euskal Herrira. Europara etortzeko bidea oso arriskutsua da, eta berak ere askok bezala lagun bat galdu du bidean. Gurekin da Papa Sarr. Kaixo, Papa. Apa, kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Beraz, ez du noiz etorri zinen Euskal Herrira? 2012an. Ama bixan, eta zenbat urte zenituen orduan? 11 urte. 11 urte, gaztetxo, eh? Bai. Norora ditzen duzu iritsi zinen eguna? Oso diferentia zuen, eta, azeratik bizka galuta. Zer egin zitzaizun zailena edo zer kemantzizun lan handiena? Hizkuntzia. Hizkuntza zindu duda barik hizkuntzia zan zailena, eta jendiak eitzen zeban, harrerak ez, horrek oso zaila infaten, azieran. Esan duzu pixkatxoa galduta sentitzen zinela, zer deitu zizun harreta, zer zen hain desberdina? Ezagun nuke, jendia kulturalmente dana ez, ezin gauza bat ezan nola zehatza, baina, dana, adibidez, dana berriza ez, mundu berri bat ez, mundu berri baten gaten. Eta 11 urte zenituen, ume bat zinen. Gaztea, eta... Zaila egin zitzaizun zure herriari, Senegali agur esatea, 11 urterekin? Oso zaila. Herri batetik aztia oso zaila. Eta aldaketak beti ikertzen dira. Eta han lagunak eta familia ere utziko zenituen, noski? Bai, hemen dago gurasoak eta nahi arrebak, baina beste anak bertan. Zu etxe barrira etorri zinen? Etxe barrira. Ondo hartu zintuzten bertan? Oso ondo. Bai? Oso pozik. Gustora zaude? Gustora, oso gustora. Euskal oso gustora. Zure azalaren koloreagatik begiradak sumatu izan dituzu? Bai, noski askotan, igertzen dugu, holako begiradak, ez dakit, batzutan ondo eta beste batzutan, beste gauza batzuken etortzen dira, ez? Txikia zinen ere bai, konturatzen zinen? Txikitan konturatu igual pentsau barik, ez? Igual bueltea emon barik zeren azan, baina onja edaiakin eta, gero hau da denporiakin azten zaila pentsaten, bueltak emoten, ez, gauzak. Ze abil pasatzen, zein joten gaizki, hau begrada, hau botatzeko, hori ezateko. Baina gero konturatzen za sistemako gauza bat dala, ez? Osa, zakit nola definitu. Gaur egunera gertatzen zaizkizu horrelako gauzak? Bai. Eta bat ez da ohitzen, ez da? Adibidez, nolakoak, zer gauza gertatzen zaizkizu? Adibidez, etxe bat bilatzerakoan alokabideetan eta ipintzen daben eskusak, ez? Ez dakit, religioekin eitzen daben txistiak, eguneroko gauzak, komentarixuak eta hori, ez dakit, zaila izaten dira, ez? Nun bizitzara orain, Papa? Ni Bergan. Eta alokairua aipatu duzu, zaila egin izan zaizu alokairua topatzea? Bai, gaur egun askok ikusten dugu, igual etxe baten bila balin bazabiz telefono eskia ezan itxon dute, ez? Euskalduna balin ez bazarre, directamente dutzu hartuko olako gauzak entzuzu, ez? O euskalduna nahi dugula directamente, da askotan igual baztetza herriraz da euskara zeitza jartzu da aldatu txen da, ez? Da ezan dago, ostia. Horrek be asko egezaten dago, ez? Hizkuntza zabalditzen dagoela tiak eta hori. Baina askotan etxe bat alokatzeko eta hori, igual eskusak ipitzen da, euskalduna nahi dugula, o kanpotarra ez, horrelako gauzak entzun izan dugu. Eta bat ez da ohitzen, ez da, horrelako egoeratara? Oitzu horrelakoak ni uzote oitzu ez ga oitzuko, sekula ez, baina, bueltak eman eta... Euskara aipatu duzu. Zuri euskarak zer eman dizu? Niri euskarak, zante zabaldu jate atiak, ez? Oso ondo, jendiakin egoteko ondo haremanak eta aurra eruateko jendiak ezagutzeko lanak lan bilaketetan lana topatzeko eta dana oso ondo etorri jatez.
komunikatzeko batez be. Zertan egiten duzu lan? Nik mantenimiento nabil lanien, mantenimiento de equipo industrial, eta, bueno, horretan gabiz. Bueno, zu nola irudikatzen zenuen Europa Senegalen zeundenean? Bueno, Europak beti, Afrikatik beti hartu izan dabe beste mundu, ez dakit, bentajak emoten daben, ez dakit, bentaja emoten dabenko herrialde bat, ez dakit. Eta iruditzen zaizu hala izan dela, Senegaletik ona etorri zarenean, zuretzat Europan egotea ona izan da? Bai, han baino askoz gehiago, gehiago okozu ez, lana topatzeko, ikasteko eta aukera gehiago okozu ez. Baina, bueno, hemen be gauzak ateran biozu aurrera eta eguneroko gauzak einen biozu. Ez da etorri eta dana egin dagoela ez. Senegalera joaten zara bisitan, tarteka? Bai, urtero saiatzen nok baino bi alditan jutia. Nor daukazu, Senegalen? Bueno, daukate lehenguzuek familizako kide asko daukat, gehienakan daukat, lagunak, eta anak. Orain zure hitz batzuk entzungo ditugu, Teranga dokumentalean zuk esandakoak, migratzaileak etxean hartzeari buruz zuk esandakoa, hementxe. Nik uste dut, umiei txikitatik etxetan eta eskoletan eribidez ondo erakutzia ez dagoela desberdintasuna. Beti, immigrazioa beti egon da kanpoti datorren jendien dik ikasileikela euren konezimenduak, lan eitxoko erak, kulturia asko ditzen hau, eta tolerantia izatea euren egoeran ze sentitzen dauen ikustia ez. Papa, zu hemen Euskal Herrian bizi zara, lan bat duzu, euskaraz dakizu, integratu zara, baina zure lagun bati ez zitzaion gauza bera gertatu. Ez, nire lagun batin mugan gelditu zan ez. Muga hori berak Tangeretik zatoren eta han gelditu zan ez. Bai. Zer gertatu zitzaion esan dezakezu? Eurak txalupia hartu aurretik, txalupa hartu aurretik, ez dakit, itxasora jauzi ziren, behin ja jauzitza urtuzerakoan, txagurek ibiliziela atzetik, beran atzetik, mendizen zauala korriketan jauzi zala, zulo batera, da handik bostegunera han topau zuten, hitla. Eta zuek noiz izan zenuten gertatutakoaren berri, papa? Hortik bostegunera. Bostegunera ze bertan Maroko zen zeuzkagun lehengozu bat, eta harekin zoian bidian, harek deitu zauzkunaz. Ezateko ze bien pasatzen. Eta gero zuk hitz egin zenuen zure lagunaren familiarekin? Noski ez, gero, aukeria monotzen Maroko zetik nik eurekin familiakoekin berua egin da gero esan nagoan ez, zelako txikitako laguna zala eta gizto harreman ez euskagula eta hori nik Maroko zetik amendik urten eta Maroko zera joan eriotza hori hartu eta Senegalera ere mango nabela bueltan ez. Da hori, gero funeralera joan nintzen Senegalera bertan eta familia gaur egun gizton harremana jarretzen dugu bai. Alik eta geixen laguntzen duten, familia bat da. Papa, esate baterako migratzaileekin Melillako mugan esian gertatzen dena ikusten duzunean, zuk zer sentitzen duzu? Mugan geldiz, saia ez. Askotan ikusten duguna Melillakoa jendeak hartzen dauela normalzat moduan ez. Baina gaur egun nik uzot gure erakundeek hartzen duten harrerak ez diela nahikoak ez. Askotan igual triaje bat egiten dute, askoak ez dutela hartzen, eta euretariko askoak kaliak gelditzen dira. Eta horrek ze egiten du, azkenean zaurgarritasuna handitzen du horrek, eta askok
hildakoak eragin du. Eta heriotza hauek azkenean Mediterranetan eta Kanariazen gertatzen arienak aplikatzen zaizkien politika migratorio rasista da, azkenean. Da hori onartu ezina da nik uzot. Eta bihar arrazismoa eta xenofobiaren aurkako nazioarteko eguna da. Zuk zen mezu zabaldu nahiko zenuke orain? Bai, nik ezan da, Euskal Herria erakutsi dezagun Euskal Herria solidarioa dela eta ikusi. Gure erakundeek begira ezela mugimendua dauzenak, ez? Mugimendu horrek ze ezaten dieten eta ikusi o begira dezakela benetako harrera bat hartzeko, ez? Papa, beste lagun jarriko izugu ondoan eta jarraituko dugu berriketan berekin eta zurekin. Bai. Jueria du izena, Jueriak 17 urtez geroztik janzten du beloa bere erabakiz oroa, bezero moduan ez du inon arazorik izan, baina lan bila dabilenean gertatu izan zaio ateak istea. Gurekin da, Jueria Diafi. Kaixo, Jueria. Kaixo, egunon. Arratsaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko. Jueria, gaur arrazakeria hartu nahi izan dugu gaitzat, zuri zer datorkizu burura arrazakeria esaten baldin badut? Injustizia eta beldur soziala. Zu Gasteizen jaioa, Bai. Ama duzu Gasteiztarra, Bai. eta aita algeriarra, Bai. eta denok zarete musulmanak familia. Bai, familian guztiak. Buruan duzun beloa, zeurea duzu, oso? Zeure erabakiz jarria, ezta? Bai, nire erabakia esan da. 17 urte zenituenean, oso okerrez baldin bagaude. Bai. Zergatik? Libre naizela modu bat da. Gure gizartean denak berdinak izan behar garela. Baina, ni libre erabaki dut, eta nire asko gustatzen zait, ni musulmana naiz, eta, pentsatzen dut ondo dagoela. Eta zuretzat zer da beloa? Erlijio agatik, baina niretzat bizimodu bat da. Eta, niretzat normala da. Badago adin jakin bat beloa jartzeko? Bai, emakumeak erregela etortzen zienean jartzen dute, baina ni 17 urterekin jarri nuen. Eta zuen familian ohikoa da beloa eramatea, beste emakumeek ere badaramate beloa? Bai, nire ama jarri zuen 24 urterekin, baina beste emakume nire familiakoak ez dute janzten. Argelian daude eta ez dute janzten. Bai, berez esan daiteke gaur egun badela erabaki pertsonal bat, ezta? Bai. Jartzea edo ez jartzea. Bai, hori da. Askotan. Hori da. Eta zu nola gogoratzen duzu erabaki pertsonal hori 17 urterekin hartu zenuen momentu hura? Ni oso pozik nengoen, eta nire lagunak eta nire familiak oso pozik zegoen ere, baina nire amaren familiak ez zuten oso ondo hartu, haiek oso, erlijioa ez dute nahi, baina, onartu zuten denborarekin. Eta lagunek esan diguzu ongi hartu zutela, baina zuk aurretik hitz egin zenuen lagunekin, ezta? Bai, haiek ni musulmana naizela jakiten zuten, eta, normala. Eta beloa jarri duzunetik, zuk somatzen duzu begiratu egiten zaituztela kaletik, edo begirada desberdinak sumatu dituzu? Ni hori ez naiz konturatu. Agian lana bilatzean konturatu egin naiz, a lo mejor kurrikuluman nire argazkia jartzen badut, ez didate deitzen. Eta ni uste dut Beloaren gatik dela. Bai, beloaren gatik dela. Bai, zuk hori diozu, ezta? Ez zure kurrikuluman, zure argazkian, zure burua beloarekin duzu noski, eta zabaldu duzu, baina ez dizula inork deitu. Ez, inor. Beraz, lana aurkitzerako garaian oztopo bat dela uste duzu? Bai, oso zaila da lan aurkitzea beloarekin. Hala ere zuk izan dituzu esperientzia positiboak lanean, ezta? Bai, frantseseko klaseak ematen ditut, eta, ondo, baina agian denda batean edo taberna batean
ez dute beloa nahi. Agian beldurra dute, edo ez dakit esan nahia, edo ez dakit. Zure ustez, zer da? Zergatik ez dute nahi? Ba, ezke beldur soziala da islama. Pentsatzen dute, bueno, ba, guztiak gaiztoak garela, edo auskalo ez dakit. Baina, bueno, beldurra dute, zeren ez dute, bueno, esan nahia ez dakitelako. Eta zuk zer esango zenieke beldurra duten hoiei, edo zalantzak dituzten hoiei zer esango zenieke? Bueno, que guztiak berdinan garela, eta beloa ez du ezer esan nahi. Osea, ni berdina naiz beloarekin eta beloarik gabe. Papa, zer esan nahi zenuen, hizketan hasi zara? Ez da hori ez, azkenean ez jakintasunan hori bihurra ez. Zozer ez bakizu kanpotik datorrena, igual jendea auke bihurra horrena ez. Beste kulturaren bat sekula ez dabena ikusi ez. Zuk ere somatu duzu, beldur hori, zalantzaiek somatu dituzu beste pertsonengan? Bai. Ez kaso honetan hau eruategaren, belua eruategaren, baina bai ikusi dute jendiak bihurra auketena bai bizi izan dute ikusitza, jendiak, bueno, kontran dauzenako beti hitzen bat bota benako zozerrez. Joeria, zuk esan diguzu lana topatzeko oztopo bat izan dela. Inoiz pentsatu izan duzu agian kendu egingo dut lana topatze aldera edo ez? Ez, inoiz ez dut pentsatu, zeren ni horrela naiz, eta uste dut niretzat ez da oztopoa. Osea, ni lan egin aldut beloarekin, eta ez dut inoiz kenduko lan egiteko. Eta kenduko bazenu uste duzu errazagoa izango litzatekela zure bizitza? Bai. Bai, uste dut baietz. Bueno, beloarekin, berdinan ez, baina beloarik gabe ez da nabaritzen musulmana naizela edo nire aita kanpokoa dela. Baina, bueno, horrela zerrituko du. Bueno, bada beraz beste modu batera errebindikazio bat ere, ez da? Bai, errebindikazio bat. Ze mezu zabaldu nahiko zenuke zuk ere, bihar xenofobia eta arrazakeriaren aurkako nazioarteko eguna denez, gaur zer esan nahi duzu? Guztiak berdinak garela, eta kapazitatea asko daukagula, gure kolorea edo erlijioa ez da inporta. Guztiak berdinak garelako. Arrazakeriari buruz sakonago hitz egiteko beste lagun bati esango diogu etortzeko, bikote. Atzo egin baitzuten SOS arrazakeriak urtero antolatu ohi duen arrazakeria eta xenofobiaren aurkako martxa Pasaiatik Donostiara. Aurtengo leloa hilmugak mugetako indarkeriaren aurka. Gurekin da Imanol Legarda. Atzoko 26. martxa izan zen Imanol, zer modu joan zen? Oso egun potentea. Aldarrikapen eguna eta salaketa eguna bat zen, baina ere izan zen egun polita, eta egia esan oso pozikatea ginen hortik. Jende asko aurten ere? Bai, pixka beldur ginen edo, aurten goiz hasieran euria bazan, eta horrek beti atzera botatzu bizkaz, baina iaia aurreko urteko kopuru berdina izan zen, 650 lagunetik angorak hartu zuten parte, eta guretzako oso harrera ona eukizuna martxak. Aurtengo leloa, Imanol, hilmugak mugetako indarkeriaren aurka. Ze aldarrikatu nahi izan duzu, horrekin? Indelaia urtetxo batzuk, Usanizaga, hemen Donostian dagoen ikastetxean dago grafika publizitaria, eta bertako ikasleek egite dute proiektu moduan, ez bakarrikan irudia, baizik eta orokorrean komunikazio kanpaina osoa diseinatu. Guretzako kriston laguntza, ez bakarrikan soz, gera iaia 50 elkarte eta herri mugimendu guztia antolatza dunok. Eta aurten oso lan potente egin dute ikasle hauek, eta oso potente iruditzen zaite baineri, nola letra bakarra aldatuz ez, helmuga hitzai aldatzei oso bakarrikan bokala, eta oso potentia hilmuga, azkenen mugetan egunero aia jendia hiltzen. Bai, Melillatik etorritako berriak izan daitezke behar badak goiburu hori atzean hartu dutenak? Nola barkatu?
Melillati datozen berri horiak egon daitezkela agian, mezu horren atzean? Bai, azkenen, 26 urte dira ja martxan tolatzeana, eta urtero beti jartzogu fokua gai zehaz batian, naiz eta aldarrikapen pila da hone beste alorretan ere bai. Pasan urtean, bidasoan zagon kokatuta, eta ere bai mugaren inguruan, eta aurten bestelako gai batien inguruan pagenukan aukera beste gaia jorratzeko, baina Melillakoa ekainako 24 gertatu zenakin ezinbestekoa zen aurten ere bertan fokua jartzia. Bai, orain aipatuko ditugu datu batzuk, benetan datu gogorrak dira. Migrazioen nazioarteko erakundearen arabera, 2022an Europar Batasuneko hegoaldeko mugan 2925 lagun hil zirela. Eta munduko mugetan 56.622. Horietatik 30.000 Mediterraneoan. Horiek 2004tik 2022ra. Hori da, bai. Bai, zenbaki horrekin justo hasi zian atzoko manifesto irakurtzen, Fernanda eta Azdin, eta justo hori 56.000ko kopuru hori aipatzen, izugarrizko, onartezina den kopurua da, edozein kopuru izango litzaka onartezina, baina eske benetan gero eta handiagoa da, eta lankide batzuek askotan aipatzeu, amendikan urte batzuta azalpenak eman beharko ditugu gizarte modun, zelan toleratu dugun hori, zeneretzako nik ezin dutu lertu, nola gizarte modun, ari garen ja normaltzat hartzen, milaka eta milaka pertsonek bizitza galtzeutela horrelako politikak direla eta, azkenean politika migratzaileek dira honen, horrelako eriotzak sorrarazten dituztenak. Bai, eta dekalogoa kaleratu duzue, mugetako indarkeria salatzeko dekalogoa, eta hor azpimarratzen duzue, migratzaileen eriotza normalizatzen ari garela. Hoi da, hemen txaukat. Horrek kriston arriskoa dauka, azkenen, badakigu, azkenean muturreko alderdi batzuek badakatela kriston diskurtso arrazista eta nahiko argira esateuela, Italiako gobernuan nabaria bada, baina diskurtso horiek gero eta barneraturago daude bai, bestelako eremuetan ez ditugunak igual espero, eta ere gizartearen gan ikuste, Euskal Herrian, gizarte euskaldunak giza eskubideen aldeko apustua egiten du eta badauka horrekiko defentsa. Baina egunero entzun da, adibidez Mediterraneoan gertatzeana, azkenen papak ere aipatzen normaltzat hartzen da, eta ez da fenomeno meteorologiko bat. Egunero horrenbeste pertsonek bizitza galtziak ezin da normalizatu. Batez ere, komponente arrazista argia dauka, izango balira, ez dakit, Bergarako 800 pertsona hildirela, egongo gineak horren inguruan igual hilabetek hitz egiten. Baina Mediterraneoan gertatzen baldin bada, aipua emate dugu eta beste gauza batera pasatzea. Datu gehiago ere emango ditugu, zehar, errefuxiatuen laguntzatako elkarteak emandako beste datu bada, kasu honetan hau ere 2022 artekoa, ez da? Bai, 2022an, estatura ofizialki itxasotik bakarrik iritsitakoak 800 migratzaile hil ziren. Horiek ofizialki jasotakoak, baina askoz gehiago. Bai, hori, pixkat astuna naiz gai horrekin, baina beti azpimarratzeo, zenbakiak beti dira bajura juten, eta benetako zenbakia beti asko handiagoa da. Dago jende pila, ez dana kontabilizatzen, batez ere euren ruta migratoriok edo, azten baldin baira egoalderuntz, Mediterraneora iristerako asko pia galdu dute bizia bidean. Eta asko ere ez dira zenbatzen, itxasoan desagertzen direlako, edo behin Europar Batasunean daudela ere desagertu edo hile egiten direlako, baina ez dira kontatzen migrazioak eragindako eriotza moduan. Eta zuen ustez non dago honen guztiaren konponbidea? Migraziorako pasabide seguruak eta legalak ezartzean? Hori erakunde gehienok eskatzego aspaldi, da lelo oso komuna. Batzutan galdetzego aber arazua legala dan. Nik azpimarratu nahiko nuke badaude legedi positiboak zentzu hontan, baina gero askotan ez dira aplikatzen. Pasabide seguru eta legalak ezartzea izango litzake hoberena. Baina inkluso dauden legediak behintzat ondo aplikatuko balira ez dakit nola esan. Melillako sarraskian adibidez oso argi geratu zen. Bertan zeuden pertsona guztiei atzera bota zieten, asko bizia galdu zuten, baina adibidez hor, behin estatuko lurra zapaltze dozunen, zuk aukera aukazu, asilo eskubida aukazulako. Inori ez zitzaion aukera hori eman, eta Espainiako gobernuak erabaki zuen, hori kriston jokaera bikaina izan zala, de hecho, rollo, enhorabuena, dana superrondo, eta kasua itxi eginda.
horregatik esaten nuen leheno, ez dela bakarrikan muturreko alderdiek barneratze duten diskurtso bat, baizik eta erakunde askotan topatze eguna da. Asilo eskubidea aipatu duzu eta zuen mezutik hartu ditugu hitzak, asilo eskubidea sistematikoki urratzen da, naiz eta pertsona orok nazioarteko babesa izateko eskubidea izan jatorrizko herrialdetik edo bizilekutik kanpo. Hoi da, honekin ez dugu esan nahi, beste kasu batzuetan ez denik bermatzen, eta badaude Bazear adibidez edo Aknur edo bestelako elkartek asiloa eta orokorrean nazioarteko babesa eskatzeko laguntza batutenak, eta erakunde publiko askok ere kriston lan potentea egite dute honekin. Hori argi utzi nahi nun, ze batzutan dirudi dana dela gaizki jokaera, jokaera txarra edo. Baina bai dela sistematikoa, hau azkenean giza eskubidea da, eta giza eskubidea hau egunero urratzen da. Eske egunero eta edono, toki guztitan. Eta nola daude une honetan asilo eskubidearen tramitazioak? Asteko luziak dira, eta, nien naiz abokatu, baina egia lankidei entzuten eta zozen aholkularitza juridiko asko egiten da, eta askok adibidez, eukiko lukete aukera edo baldintza guztik betetze dituzten nazioarteko babesa lortzeko, baina tramiteak horren konplexuak dira eta askotan nahita dira horren konplexuak, adibidez, jarrezagun ni honea iritsi naizela eta jarrezagun nire orientazio sexualagatikan nagola, asiloa eskatu nahetela. Nire pasaportea hartuko lukete, ez dakizen bat hilabete askotan urte bat baino gehiago, ni tarte hortan ezin naz hemendikan jun. Jarrezagun ez dutela eser topatzen, dutela nire herrira itzuli, aukera hori galduko nuke, bitartean hemen dago, baino ez nuke eukiko lan egiteko aukerarik, oindikan ez naz errefusiatua, orduan ez ditut baliabideak hemen egoteko, adibide oso zehatza da, baino eske horrelakoak amaika ditugu. Ez dut aukeraik emoten ez, aukeraik eskubideik ez ez. Eta jende asko, hoi da, urte dugu jende kopuru pila bat, hori, lan aukera ez dakazu, baino ere ez dizugu bestelako baliabiderik ematen, kalego eran gelditzen za, eta da bukle bat, baina nola inbarko genuke dana hori zuzen egiteko? Eurretako asko kalean gehiatzen dira, ez pentsau... Bazuke, inguruan baduzu lagunik, etorri eta egoera horretan dagoenik, egondenik? Bai, honi jokan bauko. Da, alik eta geixan hartzen dugu etxian, alik eta papel horrek nola eitzen dien eta tramito horrek egiten laguntzen jarraitzen dugu, eta, hor gabiz ez. Txosten bat aipatuko dugu, Irun eta Hendaia arteko mugari dagokionez, Eba Aranguren lankideak oso txosten interesgarria argitaratu duelako, izenburua irakurriko dugu, elkar gurutzatutako bizitzak Irungo mugan entzutearen fruituak. Zer da hau? Azkenean, batzutan pentsatzegu zuzenean Mediterraneoan, eta egia da, Mediterraneoak daukala azkenengo 20 urtetan eriotzako puruen erdia, hori dela izugarria. Baina eske ez dugu horren urrutira jo behar, ez? Hemen onduan bakagu bestelako muga bat, gaina muga ilegala bat, azkenen Irun eta Hendaia artean, bai Estatu Espainola, bai Estatu Frantsesa, biak dira Schengen espazioko kide. Beraz, printzipioz, batetik bestera pasabarko geinake normal. Nei ez naute inoiz hor geratu, baina nitxuria naiz. Seguruenik bestelako pertsonat pasatzeanen, hor geldiaraziko lukete, eta kontrol hori ilegala dena eta arrazista dena, sorrarazten duena da, Irungo herrian, pertsona asko geltziala hor, Frantziarako bidean edo ezin dutela aurrera egin. Eba Arangurenek kriston lana egin du, bertan dago Irungo harrera sarea, direla azkenean, ez da elkarte bat, dira hiritarrak antolatu zianak, ikusitakoan segertatzezan, eta azkenean pertsona hoi nolaiteko laguntza emateko edo asmoakin. Eta hortikan atea informe hau, benetan oso txosten potentia, jasotzen ditu 100 bat edo elkarrizketen fruituak, eta aldituzua bertan irakurri zuzenean pertsona hauek egoera honekiko pentsatzeguena. Gainera kontrolak ez du funtzionatzen, jendeak aurrera egiten du, baino nire papak aipatzezun. Zaurigarritasun egoera areagotu egiten da kontrolarekin, baino jendeak bere asmoa baldin pasatzia pasako da. Eta horrela, azkenengo 2 urtetan, 9 pertsona hil dira bertan. Joeria, buruarekin baietz egiten zenuen, zuri inoiz gertatu zaizu egoeraren bat pentsatu izan duzuna, esan duen bezala txuria izan banintz, hau ez zitzaidan gertatuko? Bai. Nire aita Argeliatik etorri zenean, 3 urte kalean geratu zen. Eta orduan ulertzen dut, bai.
Eba Arangurenen txosten horretan, ehun elkarrizketa horietetik galdera pila bat atera dira, batzuk irakurriko ditugu. Hauetxek dira migrantek izaten dituzten galderak muga hartzean, ezta? Muga gurutzatzen lagunduko nauzu, nire familiarekin harremanetan jarri behar naiz, ondo nagoela jakin dezaten, mentalki leher eginda nago, gelditu eta deskantsatzeko beharra dut, nire anaia atzo Marokon batera igo zen, eta ez dakit non dagoen, angustia sentitzen dut, netan oso gogorra dira. Oso gogorrak eta jende askorentzako hau da euren egunerokoa. Eta bereziki, txostenak gainera, txostenaren ondorio nagusinenetarikoa da, azkenean, behintzat Irunen, baina nik esango nuke oroar ondorio berdina dela, nolabaiteko asistentzia psikosozial bat, ez dakit nola esan, pertsona hauek kriston egoera latza jasatzen dituzte, eta hori edonork eske ezingo genuke ondo eraman. Orduan, osasun mentala eskerrak dagoela oso gizartean konstiente gara zeinen importantea den, jardezagun horlako gara batean, nola eramango zenuke hori, eske oso egora gogorrak dira, eta ezinbestekoa da, baliabidea jartzea, bertan dauden pertsonei, hori arreta emateko, da azkenen eskuartze bat egin behar dela beraiekin. Jueriak lehen aipatu du beldur soziala, ezta? Eta hori dago arrazakeriaren azpian, atzean? Bai, hori litzake oso komplexua aztertzeko, baina esan dezagun horren hanka bat bada. Baina ezin dugu ahaztu ere, badaudela estrategia zehatz batzuk hori erabiltzen dutenak helburu batzuk lortzeko. Eta lehen ere biek aipatu dituzte, orokorren adiez ikuspegiez, urtero ateatzeu erkidego mailan, ze jarrerak ditugun euskaldunok gai hauekiko, eta gero eta positiboak dira orokorrean, baina beti daude hiru salbuespen edo hobetu beharko genituzken hiru arlo. Eta bat da islam erlijioarekin, bestea da Egiptoekin, eta hirugarrena da geografikoa kasu honetan Magreb zonaldearekin. Orokorrean gizartea gero eta jarrera positiboagoa dauka, baina hiru hauekin askotan salbuespenak ematen dira, eta jende askok ez du eure burua arrazista bezala jotzen, baina danok ditugu horrelako gauzak txertatuta, lehen eberak ere aipatzezun sistemikoa da, sistema honetan jaio gara eta nahi gabe danok ditugu horrelakoak sartuta. Papa, zure ustez, zer dago arrazakeriaren atzean? Atzean, ez dakit, zaila, ez dakit atzean zegoen, baina argi dauk jende hanak ez dauki aukera berrina, ez? Ez dakit, lagun baten betik aipatzen duzta, zuriza izan da ero beltza, zuriza beti gau errezagoa gauzak lortzeko ero gauzak aurrera ateratzeko leku danitan. Azkenean da mundu berriñan bizi gaitxuk dana gizakia gaitxuk, eta ez dakit zelan, sistematikoki zaila hua eitzen dago, ez? Beltza o koloria o ez dakit. Papa, lehen esan duzu kanpotik etorritako engandik asko ikasi dezakegula. Esate baterako, Senegaldar baten gandik zer ikas dezakegu? Senegaletik dago, lan itxoko erak oso desberdinak, kulturalki, gero norberak da, beran gauzak, norberak da dakizenak, ez? Baina, Senegalki errokorrian daukau, lan itxoko erak oso diferentiak, oso zabala gaitzuk, eta, daukau lema teranga guaik, da jatorrizko hori, zabaldu eta jendiakin, soziala izatea, ez? Jueria, papak teranga dokumentalean esan du lehen, ezta? Hezkuntzan dago sekretuetako bat, oinarrietako bat? Hezkuntzan. Hezkuntzan, bai. Arrazakeriari aurre egiteko, alegia. Bai, txikitatik, a los niños. Bai, umei. Denak berdinak garela esatea, eta, hori da sekretua, ez da? Saiatuko gara, denok elkarren gandik ikasten, elkarra berazten eta elkarrekin bizitzen, ez da? Mundua denona delako eta denontzat delako. Eskerrik asko etortzegatik benetan, plazera handi bat izan da zuek hemen izatea eta asko ikasi dugu zuekin. Nahi duzun arte? Mila esker.